Bagoazek! Iepa! Iepa! Ea, Pots, zer egin dezaket kantari profesional baten itxura izateko? Jaka pertsonalizatu bat adibidez, Baina hau, Xabi Saunden oparia da, bueno uste dut. Baina, ziur nago ez ziola sola, Ziur? Behar da galdetu egin beharko nioke. Ez. Gainera jaka hobetu egingo dugu. Hobetu? Bai, noski, zure lehenengo aldia da eszenatoki gainera, lotxoso momentu garrantzitsua da. Bai, behar duen denbora eskainiko diogu. Behar duen denbora guztia. Ai, arrazoi duzu, izar bat izango naiz! Hori da, az gaitezen! Jaka bat pertsonalizatzeko era asko daude. Moztu egin daiteke, telasatiak josi, pintatu... Begia eta lorea, bi begi bi lore, beldurrik gabe. Ai, Txaron, momentutxo bat. Bada espada toaia bajarriko dugu. Bai. Ez ondatzeko azpiko aldea, badakizu? Hori da, eta ez erretzeko ezer. Guk petatxu desberdinak jarri dizkiogu, eta oso polita geratu da. Magia dirudi! Horrela? Bai, nire begira, Nor da izarra? Zerbait falta zitzaion jakari, eta izartxo batzuk itxastea bururatu zait. Horretarako toalla bat eta lisaburdina erabili ditugu. Baina kontuz, erregabe! Pots badakizu zer? Zer, Janus eta Eusapioa kontatu zizidan. Esan zidan... Lotx! Ui! Lotx! Kontu bere txaketa, kontu! Oi, mesedez! Azkenik, garrantzitsuena falta da. Nire sinadura, kontzertura datozenak nire izena aho batez oihukatzeko. Lotx! Letrak edo korista bezala... Sobidubidi, begizudubi. Listo, zondo gelditu da. Orain beste erakutsi behar diet. Guazen. Ezin gara, Joan. Probatu egin barko duzu, nola geratzen zaizun ikusteko. Egia. Txalo momentutxo bat. Izar bat ematen dut, Pots? Sekulako izarra! Izartxo batzuk erori zaizkit, baina, berdin du. Osondo, orain guazen! Ezin gara, Joan! Zergatik? Ezin gara, Joan... Hau dena jaso arte, Egia, bai. Bueno, jaso egin. Listo, orain bai, guazen! Ezin gara, Joan! Zergatik? Zorionak zuri, begira, zorionak beti. Pots, ate magikoa, guazen! Ai, iepa!